Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Haupa lagunak, hemen jarretzen dugu oroimen histeriko Summer Edition, edo Alper Edition, oraindik ez du finkatu. Eta gaur, udan, kalean eta askotan ikusiko dugun, lia gure Euskal Jaskera ofizialaren parte bilakatu den zerbait, batez ere gau paseroen artean, betaurreko baltzak. Hori da, betaurreko ilunak. Zer gertatzen da? Edo eguzkitakoak. Inventu maravilloso horrekin. Ez zirela eguzkitarako asmatu, lehengo. Hori azteko. Baina egia da, nolabaiteko betaurrekoak, azkenean begi aurrean jartzen zituzten, eta egia historia aurrean asmatu zituztela. Hostia, dituzte urte batzuk, ez? Inuitek. Inuitek? Claro, han elurrak eta izotzak, ez? Bai. Hori, argia islatzean eta, kalte handia egiten zien begietan, eta ezurrezko, bolizko edo egurrezko maskara modukoak erabiltzen zituzten, erdian, begien parean, zirrikitu estu bat zutenak. Tipo tximo baio eta, ez? Bai. Estilo hori, baina egia da, inuitak. Bai, eta hori, eguzkiaren kontra, baina ez gau pasa egiteagatik. Euskaloan ere, inuitak. Ez dakigu. Zaz egingo zuten, Bai, zaz erabiliko zuten. Gaia gauak esaldia soluziak. Batzutan, hori da. Bueno, precisamente udako gauetan, ez? Claro. Eguzkia, ez? Joaten etzen... Pentsa, hain gau luziak eta gero eguzkia teatzen da bat batean eta dena da txuri eta islada, normala asmatu izana. Bai. Baina, esan dugun bezala, lente tintatuak edo, ez? Hau da, betaurreko ilunak ez ziren eguzkitarako asmatu, Txinan asmatu ziren, 12. mendean, eta kuartzozko kristalak kearen bidez iluntzeko teknologia garatu zuten, eta horrela, lehengo betaurreko ilunak asmatu zituzten. Anteojo ketuak, gazta bezala. Bai. Baina, helburua etzen ikusmena babestea, betaurrekoak jazte zituztenen aurpegia eta aurpegi adirazmena altzen neurrian behintzat eskutatzea zen. Osea, poker face? Hori da, poker aurpegia jartzea. Oigo. Poker face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. I'll get him high, show him what I got. Zein darra duen begiradak, Diskutatu behar izateraino. Bai, gaur egun poker jokalari batzuk erabiltzen dituzte. Barruan egonda ere, betaurreko ilunak, ez ikusteko, zertan ari den pentsatzen. Eta garai hortan Txinan, 12. mendean, epaileek erabiltzen zituzten. Eta orduan azkenean, horren bidez, auzian hasitakoek, azken epaiaren edo epailea pentsatzen ari zeraren zantzurik ez zuten harrapatuko. Eta hori izan zen, betaurreko ilunen jatorria. Eta horrek esan nahi du, betaurreko ilunak asmatu zirela, betaurreko graduatuak edo neurtuak baino lehenago. Ze Alessandro de la Espina veneziarrak asmatu zituen, 13. mendean. Eta asmakizunaren monopolioa Veneziak izan zuen, urte luzez, mende luzez esango nuke. Baina azkenean, iritsi ziren Txinara 1930ko hamarkadan, eta orduan txinatarrek
egin zutena zen, biak Nastu. Bai, orduan graduatuak eta ilunak. Ara. Bai, baino jarretu zuten bakarrik epaileek erabiltzen. Hau da, nahiko merkatu murritza zeukaten. Ikusmin arazoak zituzten epaileentzat. Ziren betaurreko horiek. Gero ja, salto handi bat egin mango dugu, 1752an, James Ayscough, optikari eta diseinatzaile ingelesak, tintatu zituen urdinez eta berdez, lente batzuk, lehiar batzuk, eta horrekin esperimentatzen hasi zen, baina Zen modernoa bera, Bai, baino ez ziren eguzkitarako. Beste ikusmen arazo batzuk konpontzen saiatu zen horrekin. Eta benetan, eguzkitako betaurrekoak eguzkitarako erabiltzen hasi ziren lehenak izan ziren sifilitikoak. Sifilitikoak. Bai, sifilia zuten gaixoak, ez? 19. mendearen amaieratik, 20. mende hasierara. Eta zehazki sifilitiko aberatsak. Oso produktu garestia baitzen. Bai. Sifiliaren sintometako bat da, ez? Argiarekiko sentiberetasuna, fotofobia. Bai, eta beraz, hori, azkenean, ez? Betaurrekoei eman zitzaien gaur daukaten funtzioa gaixotasun beneroei esker. Bai. Baina, azkenean, ez da nahitaezkoa sifilitikoa izatea, ez? Hori, eguzkizpiek kalte egiteko, edo ez? Eta babestu nahi izateko. Eta orduan, eliteak, ez? Sifilia izan gabe ere, hasi ziren... Kondoia erabilita ere. Bai, hasi ziren eguzkitako betarrokak erabiltzen, hori, azkenean horiek ordaintzeko aukera aia bakarri zutelako. Eta noiz hasi zen, demokratizatzen, edo ez? Zabaltzen eguzkitako betaurrekoen erabilera, Pues hori, a ver, guztio masiboa zari bagara, hori zinbestean izan barko du, beste, ez? Itxasoren beste aldean. Estatu Batuetan, Noski. Atlantic Cityn, 29an, eta jende askok uste du Ray-Ban marka izan zela, ez? Eragile nagusia. Bai. Eta egia da, Ray-Ban hasi zela eguzkitako betaurrekoak egiten 1929an, baina hasi zen egiten AEB-tako, ez? Estatu Batuetako armadaren. Bai. Beti lehenako jegre bai. Epaiak, soldaduak, sifilitikoak, dena, gizarteko nena. Bai, eta berez marka komertziala Ray-Ban, 37 artetzen merkatu zabalera atera, eta baina 29an Sam Foster izeneko tipo batek Foster Grant enpresa zeukan eta hori hasi zen hori ez, betaurrekoak masiboki ekoizten eta banatzen. Esan bezala Atlantic Cityn. Eta, horrek eragin zuen presiona barmen jaistea eta handik aurrera badakigu ez degula zertan aberatsak izan, edo sifilia izan, edo epaile txinatarrak izan, eguzkitako betaurrekoak eramateko. Bitu zen do, ez? Horrela gau paseroek pentsatuko dute goiztean goiz, baina desaperzebitu eta pasatzen diela goiztetan, ez? Hori da. Bitu zo pari egin zigun, Sam Foster? Bai, Sam Foster. Eguzkitako betaurreko historikoak eraman nahi baituzue, nahi baituzue egurrez edo ezurrez egin dizakezue, inuite bezala, baina Foster Grant markako betaurrekoak oraindik ere salgai daude. Egun urte da gero. Bai, eta berriro ere publizitate, doaineko publizitate egiten. Ja, hori kobratzen hasi barko dugu. Guk kapitalisten inguruan etengabe hitz egiten, eta guk ez dugu jasotzen, ez da. Hori da. En fin, oporren bultan pentsatuko hori. Jantzi betaurrekoak eta alagozen ondortea. Hori da. Oparronda. Nahi gozuna. Itzaletiko beto. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.